Aurten, urtero bezala Patxa plaza okupatuko dugu. Lehen urtean hasi ginen txosna gureekin, hiru eguneko egitarauarekin. Baina aurten egiten dugu pauso bat aurrera eta 5 eguneko egitaraua martxan ezarri dugu. Nahiko ginuke Baionako festa horietan Patxa plaza hori, izatea urrengo gaztetxea irudikatzeko gune bat. Eta bertan izango emango diogu Euskarari merezi duen tokia, Euskal kulturari. Gure aldarrikapenez josiko dugu Patxa plaza eta giro gozoan festa egiteko asmoa dugu. Gu Baionako festak herrikoi, parekide eta euskaldunak ikusten ditugu. Herritarren parte hartzea bultzatzen duen festa eredu baten alde gira. Eta noski Euskalari eta Euskal kulturari tokia emango diogu. Eta horrez gain ere, saiatuko gira gure egitarauan, kontzertuetan, iparraldeko hainbat talde parte hartzen. Izan dezaten horiek ere aukera bat, Baionako festen garaian, horien musika eta horien taldea aurkezteko. Beraz, gaztetxea 2008 urtean sortu zen, helburu zehaz batekin, dinamika berri bat, gazte mailako dinamika berri bat piztea Baionan, eta dinamika horrek burutuko dituen ekimenen bitartez, Baiona gaztetxe baten beharra duen aldarrikapena plazaratzea. Beraz, hasieratik 2008an txosten idatzi bat egiten dugu herriko etxeari, bertan azaltzen dugu nor diren eta ze helburu dugun. Eta beraz, txosten horren bitartez, hasten dira lehen harremanak herriko etxearekin. Beraz, harremanak etenak dira, dute zertara eramaten 2013 urte arte. 2013 urtean justuki ikusten dugu blokeo egoera batan iritsi girela. Beraz, uztailaren zehar, Baionako Gazte Asamladak okupazio bat burutzen du Baionako auzitegi hoian. Egun osoko egitaraua prestatzen du egun horretan, eta jendeak oso positiboki erantzuten dio egun hori. Eta Gazte Asamlada indartsu eta baikor ateratzen da egun hortatik. Eta beraz, Jean-René Etxegarai garaiko auzapezaren lehen adjuanta zenak gurekin hitz egiten du, eta beraz, erabakitzen dugu okupazio hori bertan bera ustea, eta harremanak segitzea herriko etxearekin. Beraz, egun hori geroztik herriko etxearekin harremanak segitu dute. Ikusi dugu zinez aurrera joan direla harreman horiek, eta lehengo astean jakin duzuen bezala eta jakin dugun bezala guk, herriko etxeko kontseiluak onartzen du Baionako etxean gaztetxe bat izatea. Beraz, gu oso pozik, proiektua argia dugu, gaztetxea zer den badakigu, guk ikusten dugu gaztetxe bat zentro soziokultural autogestionatu bezala, hau da gazteentzako tresna bat, horien proiektuak aurrera eramateko tresna bat, eztabaidak bultzatzeko, proiektuak eztabaidatzeko, eta horrez gain, hainbat elkarteri idekia izango den gune bat bezala ikusten dugu gaztetxea. Eta nahi dugu azpimarratu ez dugula gune itxi bat bezala ikusi nahi gaztetxea. Ez da izango zentro bat, kontzertu simpleak egitekoa. Izango da zinez gune bat, Baionako elkarte orori tokia utziko zaion, behar bali madu edo zer egiteko.